lehen 305 punturekin Eneritz Zabaleta. Saioa ez dakit egia erran galdua bezala nintzen enekien bat ere nola nor nuntzen nola ez deus. Ni saiatu naiz nerea egiten, ofizio batzutan agian nintzen oso pozik, zortziko tipian batez ere. Eta gero, saiatu naiz nerea egiten eta egia erran Ramuntxo, Aitor, Egoitz ere oso ongi ikusi dut hor nintzen ez da posible ez, hor kalera noa eta azkenean lehen eman naute eta oso pozik horrekin. Bigarren 288 punturekin Maialen Arzaiuz. Piskat denetik izan da, egia da biziki urduri nintzen gaur, ez dakit zergatik, bereziki urduri nintzen. Zortziko tikian nekien nondik atera eta piskat salbatu dut eta hor momentu hortan esan dut Maialen, hor inberda zerbait, eta hortik goiti lasaiago senditu naiz, beraz, hortik aintzinakoarekin aski pozik naiz. Baina piskat hobeki horrein nukein alde finalean. Hirugarren 286 punturekin Ramuntxo Kristina. Orokorrean saio girokoizua segitu diat, publikoa bero, entzuten eta reakzionatzen denen egiten aize eta sustenatzen bersoariak. Hene aldetik teategin lan oso-osoik behar da hierrako lehen saioan bezala, baina regularra izan duen bezala. Kontenuk zortziko tipian ideiak okan baititut eta humoretik teatzea lortu ditut. Laugarren 289 punturekin Patxi Iriart. Gogo berezia, gogo handiena bertsotan itea, aldudan gehien hurbiltzea nahi dudan hortara edo erran edo pixkat ideologikoki landutako hortara hurbildu nahi nuke, albada, baina badakit frango kostatzen dela bertsotan emaitea eta nire helburu nagusia albezain ongien bertsotan itea, albezain urrunen iristea eta emaitzak edo ez dutalako ambiziorik emaitza jakin batekin edo ez buruz buruko edo hori dena bigarren plano batean uzten dut eta nik alik eta odeien izatera eta alik eta gehien bersotan ditera, janen naiz. Ni hasieratik, txapelketan hasieratik eman dut izena pozik kantatzeko, nire buruarekin pozik gelditzeko. Eta aurreko saioan lortu nuen, saio honetan erdipordi, beraz finalean hori da nire asmoan beziki bai. Ni dina nintzen saio hon bat egin nahian, segur bat, nunbait ere saikatzeko nahiarekin, baina egia memento honetan beste kezka batzu ere batuztara, laska eta izanen eta horiek, eta beste biaz teoriak guzti izadentuk finala arte. Momentuz ez dut sobera pentsatu finalera zerbaitetara joaiterik edo zera. Gaur jakin dudalarik anaizela kontent eta eguna gozatzea eta ongi pasatzea. Lehenik hori izanen da ez, ea taula gain hori horretan jolastea plazerrez egiten da. Bai, gogoz ez pixkat agian azken bi aldietan baino lasaixeago hartu eta saiatu neretik egiten eta zerbait ekartzen finalari eta gero horrekin konforme izanen naiz.